leku egokiagorik udalari oposiziotik proposamenak egiteko Euskal Gaien liburutegi nazionala den hau baino. Beneditarren liburutegiak altxor asko gordetzen ditu, eta ikerketa lanetan ari diren mundu osoko adituentzat erreferentziazkoa da. Bai, liburuak, bai artxibategiak, kulturaren arlo garrantzitsu dira, baina kultura ez da paper artean errenditzen. Kulturak bizia ematen digu, pertsonei eta herriari. Kultur programazio aberatsak, ura antolatzeko lanak, ura herritar guztion eskura jartzeak, herritar guztiok hartaz disfrutatzeak orduak, egunak, urteak alaitzen dizkigu, piztu egiten gaitu. Bizitu. Beraz, herri bizi bateko parte garelako eta honela jarraitu nahi dugulako, kultur programazio are aberatsagoa izan nahi dugu. EH Bilduk zehazki, datorren udazkeneko programazio kulturala bikoiztea proposatzen du. Iaz, astean 2 ekitaldi izan baziren, aurten 4 izatea. Iaz, astean 2.000 euroko aurrekontua izan bazuen udalak, aurten 4.000koa izatea. Kultur programazioa zabaltzeari Lazkaotarrok dagokion erantzuna emango diogu. Guztiotan hartuko dugu parte. Kultura bizi izango dugu. Bakardadeaz eta isiltasunaz blai urte eta erdi pasatu duten kaleak kulturaz koloreztatu nahi ditugu. Bizia eman horiei ere. Horrela, herri biziagoa izateak besteak beste, merkataritzari eta ostalaritzari lagunduko dio pandemiak sartu dituen zulotik ateratzen. Aldi berean, kultur eragileek argia ikusiko dute. Dantzariek, musikariek, antzesleek, zineek, ikuskizunek. Eta datorren udazkena aro berriaren iragarle izango den jaialdi bikain batekin hastea proposatzen dugu. Herriko kultur eragile guztien, edo nahi duten guztien, parte hartzearekin asteburu batean kale guztiak beteko ditugu. Nolako udazkena nahi dugun irudikatzeko.